egunon. Egunon, honekin hasiera jarraituko dugu kongresu honen programa betearekin eta mikroaurkezpenen saioa izango da urrengoa. Hainbat jakintza lorretako aurkezpenak entzun ahal izango dituzue. Hor daukazue QR-a entzungo dituzuen aurkezpenak baloratu ahal izateko, beraz mesedez mugikorrekin nahi baduzue sartu eta entzundakoa baloratu. Eta hizlariek dinamika ezagutzen duzue, bakoitzak 3 minutu izango ditu bere ikerketa lan hori aurkezteko eta eskatuko dizuedan bakarra da 3 minutuak zorroztasunez betetzea. Honek esan nahi du 3 minutu pasatakoan kanpaia joko dudala eta hortik aurrera gehienez 5 hitz dituzue borobiltzeko. Lehenengo lanaren izenburua huxe da, adverbioak aztergai kategoriaren auzi argitzeko zenbait gogoeta, eta Cecilia Fernandez Altonagak aurkeztuko du, eta urrengoa, beraz prestatzen joan mesedez, Oier Pedrera izango da. Ba, nahi duzunean, zurea da hitza. Vale. Ba, mi esker. Bai, ni Cecilia naiz eta hizkuntzalaria naiz. Eta nik aztertu dudana, aztertzen ari naizena nire tesirako adverbioak dira. Zergatik adverbioak? Ba, ni ailegatu nintzenen ezelako besterik geratzen. Eta honekin esan nahi dudana da, orain arte hizkuntzalaritzan orokorrean eta euskal hizkuntzalaritzan ere bai, gehiago landu izan da argumentuak edo deitzen zaizkien horiek. Gogoratzen baduzuen atzoko maila duguinaren hitzaldian ikusi genuen nola konturatu garen hizkuntza hierarkikoki antolatzen dela, eta ordun buruak eta osagarriak ditugula, ordun dauzkagu posposizioak, buruak direnak eta izenak eskatzen dituzte, horiek izango lirateke osagarriak, edo aditz batzuek osagarri zuzena edo eskatzen dute. Eta horiei deitzen diegu argumentuak, eta horiek asko ikertu dira, asko dago ikertzeko, baino asko ikertu dira, eta beste gauza batzuk pixkat albo batera utzi ditugu orain arte. Adibidez, pentsatu trena azkar etorri da per pausean. Azkar hor ez da trenak eskatzen duen zerbait, ez da etorrik eskatzen duen zerbait, ez da inork eskatzen duen zerbait, informazio gehigarria da. Eta elementu horiek ba, modifikatzaileak dira, modifikatzaile deitu izan ditugu, egiten dutena delako modifikatu, kasunetan ekintza edo eventua zelan gertatu den, eta horiek sailkatu izan ditugu pixka bat nola nahi, eta gramatika tradizionaletan eta euskaraz beste hizkuntzei jarraiki ba, bebai esan izan dugu askotan posposizio sintagmak zirela batzuk, adibidez, esaten badugu horma mailuaz apurtu zuen, ba, mailuaz, mailu gehiaz, aduz. Eta beste, gehienetan esaten dugu adverbioak direla. Eta nire galdera da, bueno, zer dira zehazki adverbioak. Bueltatzen bagara aurreko adibidera, trena azkar etorri da, azkar, eso noi da, adverbio bat dela, baina gero pentsatzen badugu, trena azkarra, ba, azkarra adjektibo bat da, kasu horretan, eta hori asko gertatzen da. Adverbio askok adjektiboaren itxura iguala, exactamente iguala daukate, eta aldatu dena da testu ingurua. Zilegi da testu ingurua aldatu delako pentsatzea kategoria aldatu dela, edo zergatik gainera da adverbio bat, baina etxera ez da adverbio bat. Eta, bueno, egia esan, hori da aztertzen hasi naizena, tesiko lehenengo urtean nago, beraz, espero dut emaitz gehiagorekin etorri alezatea urrengo ikergaztera, eta ez dakit posterrak, bueno, bai, kafean jarraituko dute hor, beraz, 89. posterra da nire, eta nahi baduzue zerbait galdetzera etorri edo proposamenen bat ekarri, ba, posik hartuko dut. Ni esker, urrengo lana Oier Pedrerak aurkeztuko du, eta izenburua da,
Laguntzen aldute testuliburuek zientzia ulermen kontzeptual sakona garatzen landaren nutrizio aztergai. Eta prestatu mesedez, Irene Cantabrana urrengo izango da eta. Venga, mesedez, bakoitza zuen tokitan esei, eta ireki 69. Orrialdea. Hoi oraindik ere, zientzia ikasgeletan eta gure hezkuntza sistemen orokorrean askotan ematen da egoera bat da. Eta segurazki zuek ere, ba, ezaguna izango duzue, ez? Izan ere, ba, testuliburuak gure hezkuntza sistemako oinarri ukaezina dira iaia. Zientzien hezkuntzan ere kasu, osea zientzien hezkuntzan kasu espezifikoan ere hau gertatu itea. Hala ere askotan zientzia didaktikaren arlotik esan da, ba, testuliburuen erabilera akritikoa eta gehiagizko erabilera behintzat, ba, zalantzan jarri beharko litzatekeela eta problematizatu beharko litzatekeela, izan ere testuliburuak beti ez daude diseinatuta, ba, zientziak bilatze dituen helburuak asetzeko eta egungo orientabideekin lerrokatzeko. Orduan, lan honen helburua izan da Euskal Herriko Autonomia Erkidegoan erabiltzen diren, bueno, gehien erabiltzen diren edo zazpi testuliburuen azterketa egitea, ikusteko zeintzuk dira, ba, hoien ontasunak, hoien mugak eta hoien potentzialtasunak ere, azken finean, ba, erreminta ona izan daitezkelako, ez? Pedagogikoki. Horretarako lehenengo batxilergoko zazpi testuliburu aztertu dira, landaren nutrizioaren gaia aztertu da, eta lau alderdiri erreparatuz aztertu dira. Egiturari aldatetik, eduki kontzeptualari bestetik, irudiak aztertu dira eta jarduerak aztertu dira. Eta bueno, zergatik landaren nutrizioaren gaia, ba, gai oso garrantzitsua alako zientzien hezkuntzan, eta funtsezkoa, ba, ekosistem dinamikak ulertzeko adibidez, edo Unaik lehen aipatu dituen arazo sozioekologikoen aurrean, ba, erabaki informatuak hartzeko ere, horrelako oinarri zientifikoa izatea ezinbestekoa. Gainera, gai paradigmatikako zaila da, ze abstrakzio maila altua eskatze du, eta zaila da, berez konplexua alako. Orduan guk behatu dugunez, testu liburuen egitura orokorrean oso antzekoa editorialen artean, ez da goia desberdintasunik, eta landaren edukiak animalienak baina askoz gutxiago agertzen dira. Hau fenomeno batekin, landarik gutxitasunaren fenomenoekin erlazionatuta dago eta arazo bat da, landareak balioestea, ba, oztopatzen duelako, baina bueno, hor dago. Gero, eduki kontzeptualan aldetik ikusia, edukiak modu fragmentatuan lantzen diela, askotan kontzeptugatko batzuk falta diela, eta testu ingurak eta eskasa aurkeztu dutela orokorrean, hau da, egungo fenomeno edo arazoak eta oso gutxitan lotzen diala olako gaiekin, eta irudi eta jarduerei dagokionez ikusia irudiak alde batetik gehiagizkoak diela, eta askotan dekoratiboak izateko helburu bakarra dakatela, horrek eragiten duen, ba, oztopoa dekin edo, eta jarduerak orokorrean ezagutza faktuala edo memoristikoa bultzatzeko besterik ez dela diseinatuak, eta oso gutxitan behartzen ditugula, edo, bueno, bultzatzen ditugula gure ikasleak pentsatzera. Eta, bueno, zuetako askok zeurazki zientzia irakasle moduan pokatuko ezute, orduan mesez hartu bau kontutan, eta testu liburuak eta buruakin erabili. Mi esker, Oier. Urrengo izlaria Irene Cantabrana izango da eta lanaren izenburua nasketa bitarren soret koefizientearen neurketa ingurune porotsuan. Eta urrengo aurkezlea Ainize Odriozola izango da. Aiozunean. Bale, ba, kaixo, egunon guztioi, esan bezala Irene naiz, eta Mondragon Goi Eskola Politeknikoan nire graduka erokolana egiten ari naiz, fluidomekanik eta aldean, eta nire gaia da soret koefizientea aztertzea. Soret efektua nahasketa batean osagaien artean gertatzen den banaketa deskribatzen du temperatura gradiente bat aplikatzen denean. Eta horren arabera, bi nahasketa motak existitzen dira, positiboak eta negatiboak. Positiboak, positiboen kasuan, komponenterik dentzoena alde hotzera mugitzen da, eta nahasketa koefiziente negatiboen kasuan alderantziz gertatzen da. Koefizientea garrantzi handia du zientziaren zenbait alorretan, ala nola biomedikuntzan eta energia munduan. Hori dela eta nazioarteko mailan eta nazioarteko espazio estazioaren lankidetzarekin proiektu ugari sortu dira. Tarduan nire graduka erako lanaren helburua izan da teknika berri bat, soret zelula ingurune porotsuan deitzen dana, martxan jartzea koefiziente hau neurtu ahal izateko.
Gurune porotzuetan, konbekzio indarrak baztergarriak direnez, aurkako gradiente, dentsitate gradienteak sortu daitezke, eta zoret koefiziente negatiboak neurtu. Orduan, nik egiten duan azer da, ba, nahazketa, bi osagaietako nahazketa bat, zelula denetan sartzen da, eta dentsitate aldaketak aztertuz, kontzentrazio gradientea sartzeko gain naiz. Eta orduan, temperatura diferentzia ezagututa, bai neurtzen, bai espresio analitiko baten bidez, eta espresio hori numerikoki bai estatuz, zoret koefizientea ezartzeko gai gara. Orduan, erreferentziazko 8 nahasketekin neurketak egin ditut, literaturarekin konparatuz, eta 105-eko desbiderapena lortu dut. Orduan, teknika balioztatu dugula esan dezakegu. Eta gero, bromurolitikos eta urez osatutako nahazketa bat neurtzen ari gara, energia munduan oso garrantzitsua dena. Eta bain arte, ikusi dugu koefiziente negatiboa daukala eta bromurolitikoko kontzentrazioa igoa ala, zoret koefizientea baita igotzen dela. Orduan, oraindik bukatu ez dugun proiektu bat da, eta orain arte hori da gure emaitzik nagusiena, bai eta teknika guztiz balioztatuta dagoela nahazketa bitarrentzat. Eta etorkizunari begira, ba, gatzen nahazketa gehiago neurtu nahi ditugu energia munduan garrantzi handia dutelako, eta gure dispositiboa nahazketa hirutarrentzat balioztatu nahi dugu, ba, zelai honetan dagoen ezagutza handitzeko. Eta zalantzarik izan ez gero, ba, posterran gero egon naiz kafean, eta galdetu lasai. Eskerrik asko. Eker. Urrengo izlaria, Ainize Odriozola izango da, eta aurkezten digun lanaren izenburua, alterazio kromosomikoak dituzten espermatozoideak identifikatzeko biomarkatzaileen hautaketa. Urrengo izlaria, Maili Artamendi izango da. Bueno, ba, kaixo egunon, ni Ainize Odriozola naiz, eta nire tesia gizonezkoen antzutasunaren inguruan egiten ari naiz. Antzutasuna gaur egun 186 milioi biztan lehin gururi eragiten dion arazo sozial eta ekonomikoa bihurtu da, eta gizonezkoak 150%-ean implikatuta daude. Hornidura genetiko normala duten gizonezkoek edo kariotipo normala, alterazio genetikoak, alterazio kromosomikoak izan ditzakete beren nozizelula edo espermatozoideetan. Hauetako alterazio nagusiak aneuploidiak dira, hau da, kromosoma bat edo batzuen irabazia edo galera. Hauek identifikatzeko tresna baldin badaude ere, hauek ezin ditugu gaur egun semen laginetik baztertuta, beraz, hauek antzutasuna ekartzen dute eta lagundutako ugalketa tratamenduen arrakasta tasak txikitzen dituzte. Testu inguru honetan, gure lan gaur da dakarkidan lan honen helburu nagusia, alterazio kromosomikoak dituzten espermatozoideak identifikatzeko biomarkatzaileen hautaketa bat egitea da. Horretarako, semen emaile osasuntsuen eta beren laginean aneuploidiak dituzten gizonezkoen semen laginak erabili genituen eta proteinen erauzketak egin genituen, ondoren proteomika teknikak erabiltzeko. Proteomika diferentziala erabiliz, guztira 131 proteina aurkitu genituen diferentzialki adierazita bitaldeen artean. Eta hauetako asko, energia metabolismoarekin lotuta zeudela konturatu ginen erraminta bioinformatikoak erabiliz. Ondoren, 131 proteina hauetatik espermatozoidearen mintzeko proteinetan zentratu ginen, eta taldeko aurretiazko esperientzia baliatu 8-10 proteina aukeratu genituen beraien baliaziorako. Hauen artean, DPP-4 edo CD26 izeneko proteina bat aurkitu genuen, zeina aneuploiden taldeetan adierazpena erabat galtzen zuena. Beraz, biomarkatzaile gisa erabilgarria izango litzatekela pentsatzen dugu. Beraz, emaitza hauetan oinarrituta esan genezake gizon osasuntsuek eta beren espermatozoidetan aneuploideak dituztenek profil proteomiko desberdina dutela eta gehien bat energia metabolismoa dagoela asaldatuta aneuploidea duren taldean. Eta DPP-4 biomarkatzaile gisa erabilgarria izan daitekeen proteina bat izango dela eta beraz, hau erabiliz, aneuploideak dituzten espermatozoideak semen laginetik baztertzeko aukera izango genukela lagundutako ugalketa tratamentuetan erabili alizateko eta beraz arrakasta tasako betzeko. Eta informazio gehiago nahi izan ezkeo, ba, kafe, azkenengo
kafeetena aprobetxatu eta 85. posterra. Eskerrik asko. Urrengo izlaria, Maia Artamendi izango da, eta ona ekarri digun lanaren izenburua, Mendiko larreetako polinizatzaileen bazka portaera aldaketak denbora eta espazioan. Eta prestatzen joan dadila, Nerea Muguruza. Egozunean? Ni Maia naiz, eta hori nire etxearen inguruan itzengo izuet. Guzti gaingo ezue, landarek fruituak emate dituztela, eta fruitu hauetan dauden azietatik, landare ondorengo berriak sortzen direla. Gauza da, fruitu hauek emateko, landare basatien 185 eta laborantza landaren 175 animalia polinizatzaileen beharra daukala fruituak sortzeko. Horrela, landare polinizatzaile bikote espezie hauek, elkarrekin zasare konplexuak sortze dituzte, non polinizatzaileak landaretara elikagai bila joaterakoan, euren ugalketan laguntzen duten. Arazoa da, duela zeinbeste arte ekologian sare hauek modu estatiko batean ikertu direla, eta honek esan nahi du, momentu batean espezie bat, beste espezie batetaz elikatzen ikuste bat genuen, beste edozein momentutan berdine gertatuko dela onartzen dela, egoera edozein izan da ere. Hau ere, badakigu ez dela horrela, ze adibidez, guk ere adibidez gure laranja kontsumoa aldatu egiten dugu urtean zehar merkatuan edo momentuan dauden fruituen arabera. Polinizatzaiek ere berdina egiten dute, eta beraien bazka portaera moldatu aldatzeko gai dira, inguruan dauzkaten landare eskuragarritasunaren arabera, edo baita polinizatzaien espezien artean daukaten lehiagatik. Honek, erastatiko batean ikertze honek, arazoak ekarritzak eta kolokan jartzen du, espezie baten desagertze baten aurrean, edo espezie berri baten introdukzio baten aurrean, gerta daitezken ondorioak horrek usteko daukagun gaitasun hori. Horregatik, garrantzitsua da elkarrekintza hauek denboran zehar eta espazioan zehar ikertzea. Eta hau da, guk egin deguna, Gorbeako Parke Naturalean, 5 leku desberdinetan eta 2 udaberri osoetan zehar, eguraldi ona egiten zuen egun aldi oro, mendira igoz eta elkarrekintza hauek aztertuz eta gertatzen ziren aldaketak behatuz. Gainera, asko jakingo duzue orain nola geroz eta polinizatzaile gutxiago dauden, bai kopuru eta dibertsitate aldetik, eta azpimarratu nahiko nuke, naiz eta askok igual ez dierlea izan buruan, hau espezie bakarra dela, eta gainera ez dela espezie basati bat. Eta honekin lotuta, ikusi dugu ondorio deigarri bat, dela bigarren urtean, ez dierlearen askoz ere interakzio gehiago ikusi ditugula, eta honek aldaketak ekarri dituela Gorbeian zegoen berezko sarean. Honek hori adierazten du, Gorbeian erlauntzak jarri dituztela, eta hau gehiago ikertu beharko litzateke, azkenean espezie berri baten introdukzioak sarean aldaketak eragin ditzake eta gero ora ezakigu, baino gertatu daiteke beste espezie batzuk desplazatzea. Eta bueno, nahi baduzu gehiago jakin Gorbeako landare dibertsitate eta polinizatzaile dibertsitatearen inguruan, 146. posteran bazkazue sare batzuen irudiak. Da, eskerrik asko. Urrengo izlaria, Nerea Muguruza izango da, eta bere lanaren izenburua, irakasleen hasierako prestakuntza non gaude eta nora joan beharko genuke. Eta urrengo izlaria, Aitor Arotzena izango da. Aurrera. Egunon, bueno, ni Nerea Muguruza naiz, eta ikerketatxo hau tesi proiektuaren hasieran kokatzen da. Tesiaren helburu orokorra berez, EAEko irakasleen hasierako formakuntza hobetzeko erreforma eta aldaketa proposamena egitea da. Eta horretarako lehenengo pausua izan zen, prestakuntza arautzen duten dokumentu ofizialak identifikatu eta aztertzea, prestakuntza sistemaren ezaugarriak ezagutu alizateko, eta horrela nazioarteko erakundeen tendentziekin eta literaturak dionarekin konparatuz erreformarako bideak zeintzuk izan daitezkeen ikusteko. Orokorrean zehaztasunetan sartu gabe ikusi zena izan zen titulazioetako ikasketa planak duela 16 urte zehaztutako araudietan oinarritzen direla, hau da 2007koak direla, eta momentuko irakasle ereduarekin bat datozela. Didaktiketan eta disiplinetan oinarritutako edukietan, eta
kompetentzia zehatzetan garatzera bideratutako irakasle ereduan. Eredu hau guztizarkituta geratu da, gizarteko errealitatea, eskoletako errealitatea aldatu egin da, irakasleen funtzioak, irakasleek aurre egin beharreko erronkak, beharri izanak guztiz aldatu egin dira, eta beraz, ondorioa da, irakasleen hasierako prestakuntzarako erreforma sakona egin behar dela, ez dela nahikoa ikasketa planak aldatzearekin, eta noski badela garaia irakaskuntzarekin lotutako erabakiak ondo funtzatuta, evidentzietan oinarrituta eta tokian tokiko errealitatearekin lerrokatuta hartu behar direla. Eta ba, aukera aprobetsatuz ere aldarrikatu nahiko nuke gizarteak asko exigitzen diela irakasleei, baina desprofesionalizatutako lanbidea dela eta ba, haien hasierako prestakuntza eta etengabekoa, baita garapen profesionalarekiko ardura hartu behar dugula eta kalitatezkoa izan behar dela exigentzia maila honekin batera. Eta hori da. Urbildu mesedez, Aitor Arotzena, bera izango da hurrengo izlaria, eta ekarri digun lanaren izenburua, PEM motako erregai pilen zenbakizko analisia eta balioztatze esperimentala. Hurrengo izlaria, Maria Larrinaga izango da. Aitor? Bueno, egunon, azken aldin denen gentzungo zenuen bezala eta unaiek aipatu digun bezala, krisi klimatikoa, klimaldaketa bada puri-purian da ongai bat, eta horrekin lotuta hainbat ekimen edo alternatiba ezberdin sortzen nahi dira ba hori gelditzeko alden modun. Eta seguren egin baiten zungo zenuten horren arira hidrogenoa erabili daitekeela hainbat aplikazio ezberdinetako. Horietako bat, orain azalduko dizudan erregai pila dira, eta bueno, ni aztertzen nahi izena da intzuzen ere PEM motako erregai pilak, eta haiekin eta bai zenbakizko analisia eta balioztatze esperimentala. Bo, testu inguruan jartzeko, erregai pilak ez dira kontzeptu berria, bai, 19. mende hasieran sortutakoa da, baina azken aldian indarra hartzen nahi da. Eta zer dira erregai pilak? Erregai pila dira, da gailu bat, hidrogenoa eta oksigenoaren bitartez, energia elektrikoa sortzen duena. Hainbat mota ezberdinetako daude, baina kaso honetan ni lan iten nahi izena da, PEM motako erregai pilak, datorrela ingleseko proton exchange membrane, hau da, protoiak trukatzituen mintza dauka, eta horrekiten duena da hidrogeno protoiak garraiatzen uzten du, eta horrekin sortzen du energia elektrikoa. Horren horrekin hainbat, moain garapen bidean dagoen teknologia, eta horrekin hainbat erronka sortzen ari dira, eta da hemen nik lan honetan moaztertzen nahi nahizen biak. Batetik dakagu plataforma experimental bat, laborategian ere ikitzen nahi gana, hau da, dakagu laborategiko PEM motako erregai pila modular bat, nun daukagun pila bera eta horri lotuta hainbat tutu hidrogeno bonbona, oksigeno bonbona eta hainbat gaiu ezberdinekin, iten duguna montatu plataforma, eta han, korronte bat ezarriz pilari, lortzen dugu pila honek daukan emaitza edo jokabidea, hola, lortzen ditugu polarizazio kurbak, diela korrontea eta tentsioa grafikatzen duten korrontea eta tentsioa alderatzen duten grafikak, eta hola lortu dezakegu pilak ze funtzionatzen du daukan korronte ezberdinentzat, eta hola lortzegu potentzia jakin bat ateratzea eta ikustea ze goratan lan egiten nun. Eta bestalde honekin lotuta baita dukagu zenbakizko analisia, egiten dela ordenagailu software baten bitartez, dela azkenen laborategiko berdina egitea, baina ordenagailuz. Hola dakagu ingurune kontrolatuago bat, nun hainbat parametro aldatzen, pilaren parametroak, adibidez, sarrera gasen zetasun erlatiboa edo temperatura. Hola, lortzeituguna da, kurba berdina, polarizazio kurba berdinak, baina egoera ezberdinetan, eta hola lortu ezakegu ikustea zein egoeratan daukan pilak jokabide oberena. Eta honekin, ba, etorkizuna behira hainbat hildo hola sortu daitezke, adibidez, hauek optimizatzea eta pilei jokabide hobea lortzea, adibidez errefrigerazio sistemak edo berotzi sistemak sartuta, eta horren honekin bazkenen jokabide asko aztertu daitezke. Eskerrik asko.
Urrengo lana, Maria Larrinaga aurkeztuko digu, eta izenburua da, zelula barneko zein jariatutako zemip azaleko fibroblastoen mugikortasuna erregulatzen du. Eta urrengo izlaria, Unai Ortega izango. Bueno, egunon, Maria Larrinaga naiz, minbizia eta medikuntza transazionala ikerketa taldeko kidea, eta larrua zaleko melanoman ikertzen dut. Hain zuzen ere, lan honetan zemip izeneko proteina batek, larrua zaleko melanoman burutzen den funtzioa ikertu dugu. Zemip proteina, antura kronikori loturiko egoera patologikoetan, emendatua azaltzen den proteina bat da, esaterako osteoartritisa edo minbizia. Minbizan egin diren ikerketa gehienak, ondozteko tumoretan egin dira, eta ikerketa hauek aditzen eman dute, proteina honek nolabait tumorez duen mugikortasuna erregulatzen duela eta bultzatzen duela. Eta enean dibatean prozesua da gorla zenatuta tumoraren garapena eta edapenarekin, hau da metastasiarekin. Minbiziaren garapen eta edapenean tumorez duelez gain inguran dauden bezalako zeulek ere parte hartzen dute, esatelako fibrolastoek. Noski egoera osasuntzu batean zeula guzti hauek burutzen dute funtzio fisiologiko bat, baina tumoraren inguruan daudenean nolabait izateko aldaketa metabolikoak pairatzen dituzte eta nolabait tumorearen garapena eta edapena favoratzeko ahalmena daukate. Zentzu horretan, gure ikerketa proiektuaren helburua da, larruazaleko melanomaren testu inguruan, zemip proteina honek mikroinguruan dauden fibrolastoen gain egiten duena zehaztea. Gure emaitzen arabera, alde batetik ikusten dugu zelula barneko zemip proteinak fibrolastoen mugikortasuna erregulatzen duela, eta beste alde batetik ikusten dugu zeulek kanpo mediora jariatzen duten proteinak ere fibrolastoen portaera aldatzeko gaitasuna duela. Bai fibrolastoek eurek jariatzen dutena kanpora, eta bai tumore zeulek, hau da inguruan dauden tumore zeulek jariatzen dutena. Hain zuzen ere, melanoma zeulek eta ez melanozitoek, hau da, zeula tumoralek, baina ez zeula osasuntzuek, zemip proteina hori ekoitze egiten dute eta zeula azkanpo jariatzen dute zeula azkanpoko besikuletan. Zeula azkanpoko besikulak dira, imaginatu dezake zuen moduan, itxasora botatzen ditugun botia modukoak eta barruan dago mezu bat. Orduan, komunikazio sistema bat dira. Beraz, honek ezan nahi du, nolait, zemip proteinak bai zeula barnetik eta bai kanpotik datorren zemip proteinak, larruazaleko fibrolastoen portaera aldatzeko ahalmena duela, eta horrek garrantzi handia du larruazaleko melanoma testu inguruan tumoraren edapena eta bereziki metastasia ikertzeko baliagarria delako. Eskerrik asko. Urrengo izlaria Unai Ortega izango da, eta ekarri digun lanaren izenburua, ekosistema zerbitzuen ebaluazioa lurraldea antolamenduan integratzen Urdaibaiko biosfera erreserban. Eta urrengo izlaria Naia Seijas izango da. Unai? No, bakaizo, ni Unai naiz, eta EHUko landare biologia eta ekologia zaietik nator. Eta, bueno, nire lan ulertzeko lehenengo, ba, zer den azpiegitura berdea jakin behar dugu, eta azpiegitura berdea, ba, lurraldeak kudeatzeko sortu den eredu berri bat da, biodibertsitatea eta ekosistema funtzionamendua kontserbatzeko helburuarekin. Eta, ba, eredu honek, ba, paisaia konektibitateaz gain, paisaiak ekosistema zerbitzuak eskaintzeko gaitasuna ere biltzen du. Eta zer dira ekosistema zerbitzuak? Ba, ekosistema zerbitzuak naturak gizarteari eskaintzen dizkio onurak dira, baina lurralde plan gehienek oraindik ez dituzte hauek sartzen bere planetan, eta plan gehien hauek ere muga ez dutara eta korridore ekologikoetara mugatzen dira. Animali konkretu batzuen mugimendua kontuan harturik. Beraz, lanon helburua zein izan da? Ba, Urdaibaiko biosfera erreserban azpiegitura berde bat identifikatzea, bai animali mugimenduan eta ekosistema zerbitzuen hornidura kontuan harturik. Eta horretarako bi ikuspuntu hauek, hau da animaliena eta ekosistema zerbitzuena, metodologia antzeko bat erabilita identifikatu dira, bakoitza bere aldetik, eta gero azkenengo azpiegitura berdean konbinatu egin dira. Bi ikuspuntutan lehenengo garrantzitsuenak diren eta konektatu beharreko eremu nukleak identifikatu ziren,
eta ondoren erresistentzia mapa bat sortu zen konektibitate analisi bat egiteko. Animalien kasuan, lehenengo, ugaztun talde ezberdinak ordezkatzen zituzten hiru espezie hautatu ziren, eta hauen lehentasuna, habitat lehentasunak kontuan harturik, erresistentzia mapa sortu zen eta eremu nukleak identifikatu ziren. Ekosistema zerbitzuen kasuan, ordea, zazpi ekosistema zerbitzu baluetu eta kartografetu ziren, eta beraien ornioa kontuan harturik, erresistentzia mapa eta eremu nukleak sortu ziren. Behin bi ikuspuntua kombinatuta, gure azpiegitura berdea sortu genuen, eta azpiegitura berde honek Urdaibaiko erreserba biosferaren 136 hartu zuen, eta gehien bat baso autoktona osatu da zegoen. Baina ekosistema zerbitzuak kontuan hartu izan hiri esker, beste oso garrantzitsuak diren beste motatako ekosistema hartu izan genituen azpiegitura berdean. Adibidez, belardi larreak eta oso garrantzitsuak diren padurak. Eta, bueno, etorkizun erai begira, azpiegitura berde honetaz baliatuz, identifikatu algenituzke baso berritzeko garrantzitsunak diren eremuak konektibitatea hobetzeko edo ekosistema zerbitzuen hornidura hobetzeko. Eta, bueno, gero zalantzerik edo baduzue, hemendik egon naiz. Esker. Konturatzerako 10. Itzaldiarekin hasiko gara, kasunetan Naia Seijasek aurkeztuko diguna, eta izenburua da akuifero modeloaren garapena irakasen formakuntzan, maketen errebizioa eta manipulazioa, eta urrengoa Xabier Arrastoa izango da. Haupa, egunon, bueno, Naia Seijas naiz eta Hezkuntza Fakultatean Bilbon garatu dut nire tesi doktorala. Lurpeko urak uraren zikloaren elementurik ez ezagunenak dira, eta hori da zientzia hezkuntzan edo hezkuntzaren ikerketan ezaguna den gauza bat. Horrek arazoak suposatzen ditu, porque lurpeko urak ezagutzen ez baditugu, ez gaude prest haien inguruko erabaki informatuak hartzeko, ez gaude prest haien gaineko inpaktuak antzemateko, eta orduan hezkuntza arlotik badugu zer egiterik, ez? Akuiferoak ulertzeak zailtasun batzuk ditu, akuiferoak ez direlako begibistaz ikusten, orduan abstrakzio maila altua eskatzen du haiek ulertzea, eta baita perspektiba sistemikoa izatea. Behar bada horregatik hidrogeologian ohikoa da modeloekin lan egitea. Ta hori izan da guk gure ikerketan egin duguna, ikasleekin modeloekin lan egitea, modelizazio praktiko-zientifikoaren bidez. Modelizazioa ez da maketak modu espositibo batean aurkeztea. Modelizazioa oinarrizko praktika zientifiko bat da, hau da, ezagutza zientifikoa lortzeko bide bat. Egin dugun ikerketan modelizazio sekuentzia didaktiko bat diseinatu dugu, aurrera eraman dugu etorkizuneko maisu maistrekin, laugarren mailako lehen hezkuntza graduko ikasleekin. Bi urtez garatu dugu eta sekuentzia Orduñako bailaran egonda testu inguratua. Bertara landertera garatu dugu eta bertako akuifero aztertu dugu. Ikertu ditugu ikasleen lan guztiak, bai maketak, irudiak eta haien talde elkarrizketak. Eta emaitzetan hiru ondorio nagusi atera ditugu. Lehenik eta behin haien akuifero modeloa hobetu dela eta zeri esker izan da hori. Alde batetik, funtsezkoa izan da errealitatearekin etengabe konparatzea, haien maketa errealitatearekin etengabe konparatzea, eta horrela errebisatzea haien maketa. Bigarrena, manipulazioa funtsezkoa izan da, hau da, ikasleak konturatu dira maketa fisikoak haien modelo teorikoen edo modelo teorikoak hobetzeko erramientak direla, eta haiekin esperimentatu dute, eta azkenik irakaslearen rola ere funtsezko izan da. Irakasleak eman dien feedbacka eta galderen bidezko biderapen horrek, horri esker lortu dutena, bestela ezinezkoa izango zen. Orduan, hori ze, nire ikerketa zalantzarik baduzu, pues gero hortik egongo naiz. Eskerrik asko. Urbildu mesedez, Xabier Arrastoa, urrengo izlaria.
eta ekarriko digun lanaren izenburua, litio ioizko bateria kudeatzeko sistemen segurtasun funtzionala. Eta prestatu mesedez, urrengo izlaria, Edriga Aramburu izango da. Vale. Egunon, jarraian, ingenero bat esplikatzen hipi batzuei nola egiten duen kapitalismoaren txiklia gehiago luzatzeko. Nik ikerran izeneko ikerkuntza zentro bat egiten duen lan, bateria elektrikoekin, uste dut gure konbustio kotxetan dena badugula bateria bat, ez, plomaziozko bateria pisutxoietako bat, bakarrekan ibiltzen da konbustioko hasierako txinpartore egiteko. Zeguk kotxian mugitu nahi baldin bagenu bateriakin ibiliko genuke litio ioizko bateria, harinagoak direlako, masa gutxigon energia gehiago ematen dute. Beino, baute desabantaia importante bat. Dela, degradazio problemak eta segurtasun arazoak. Azkenian, bateriak bat juzte, segurtasun ere mubatian lan egiteko beharra, eta ere muertikan urruntzen hasten garen neurrian, bateria izorretzen hasten da. Ez da gai lehen bezain bertzeko energia biltegiratzeko. Eta ja, ere bat urruntzen baldin bagara, horrek su hartzen du, eta gazta usikoak emitzetzen du. Hortako, zer behar da? Hortako badugu, elektronika, ez? Bateria kudeatzeko sistema, battery management system, BMS. Honek zer egiten du, ba, neurri batin bortz gauza diferente. Batetik gan, neurtu, baterian parametro neurgarriak, temperatura korronte tentsioa, estimatu, baterian karga egoera, degradazio maila, kudeatu elektrikoki, pues, aplikazioa tik kargat deskonektatu edo konektatu, karga kontrolatu, kudeak eta termikoa ere, ba, temperatura jautsi behar balde zaio bateriari, gehiago sobera berotu delako, pues, simplemente ventilador bat aktibatuz. Eta azkenik komunikazioa. Aplikazio batian barien elementu elektriko elektroniko guztiekin ere komunikatu behar baitu. O, bueno, hau gaur egun existitzen da. Orduan, nire tesian baliberen txien undago. Badago, segurtasun funtzionalian. Segurtasun funtzionala da elektronika nadar bat. Eta elektronika nadar honek pisu handia du batez ere, elektronika nakatxasen ondorioz, pertsonak eta ingurumena kaltetzen diren kasutan. Pues, industria nuklearreko elektronika, hegazkinetakoa, kotxetakoa, trenetakoa. Orduan, aplikazio hauetakoren batean guk bateria sartu nahi baldin badugu, bateria horren elektronikak funtzionalki seguru izan behar du. Eta zer da funtzionalki seguru izatea? Funtzionalki seguru bat da, segurtasun ikustia modu aktibo batean. Kimiko batek bateriaren segurtasun hobetzen aldu, aditibo baten manez bateriaren su hartzea gibelatuz, ez? Pues 150 gradu beharrean 180. Guai, baina hori da neurri pasibo bat. Hau aktiboa da. Honek detektatu behar du akatsa, horren inguruko informazioa prozesatu, eta gero aktuatu elektrikoki edo termikoki. Eta horretarako, segurtasun funtzio automatiko hauek sartzeko aplikatu behar den diseinu metodologia, pues izan behar da agitz zorrotza, trazagarria, tondorioz, pues agitz ongi dokumentatua. Bale, badu denbora hau akautzeko, eskerrak eman ditut hiru personari, batetikan Mondragon Unibertsitateko Euskara Batzordeari, nire matrikulazioa ordaintzagatik. Ikergazteri nire lana kontuan hartzeagatik eta nire gurasoei niri oinatzi zena ez jarri izanagatik baita ere. Eskerrik asko. Urrengo izlaria, Edriga Aramburu izango da, eta ekarriko digun lanaren izenburua, Euskal Ekonomia itunaren alde ezkutua, finantzarremanak Euskal Erakunden egunerokotasunean. Eta urrengo izlaria, Ander Elejaga izango da. Egunon guztioi, aurkeztutako posterrak orain ia bete, Deustuko Unibertsitateko Zuzenbide Fakultatean defendatu nuen doktoretza tesian du oinarri, eta Euskal Ekonomia ituna azalarazteko helburua izan du. Zuzenbidekok fama eta kapazitatea daukagu enrollatzeko, eta beraz, nire tesi doktoralaren 609 orrialdeak, hiru minutu hauetako testu labur batean egiten edo laburbiltzen saiatuko naiz. Horretarako testua prestatu dut, ez enrollatzeko, eta saiatuko naiz hiru minutuak betetzen. Jakingo duzuen moduan, ekonomia ituna Euskal Erakundeentzat berebiziko garrantzia duen tresna juridikoa da, eta beraren bidez tributu eta finantza harremanak arautzen dira. Itundutako tributuen bidez Euskal Erakunde eskudunek hauen bilketa eta araudia sarduratzen direlarik. Doktrin eta jurisprudentziarentzat ez du inolako eragozpenik sortu honek, izan ere Gernikako Estatutuaren 41 artikuluak adierazten du
estatuaren eta EAEren arteko zer garremanak ekonomia itunaren edo hitzarmen foru sistema tradizionalaren bidez arautuko direla. Horrela, Euskal Administrazioa gehien bat estatuarekin aldez aurretik itundutako zergen bidez elikatzen dira, eta zerga horiek ituntzaren ondorioz, estatuak ez duinolako kopururik jasotzen horregatik. Kupo global gisa, Euskal Autonomia Erkidegoak estatuari egiten dion ekarpenaz haratago. Estatuaren karga horiek kupoa zehazteko metodologiaren bidez kalkulatzen dira, eta kupo hori gorte nagusiek lege bidez onartutako posturtekoan dago indarrean, aldez aurretik ekonomia itunaren batzorde mistoan adosten delarik. Organo paritario horretan, gobernu zentrala eta Euskal Administrazioa daude ordezkatuta. Gaur egun, indarrean dagoen, ekonomia ituna 2002ko maiatzaren 23/2002 legearen bidez arautzen da, eta esan dudan moduan, tributuen arauintzak ez duinolako eragozpenik sortu. Hala ere, tributu ez gain, administrazioek badaukate finantza jarduera aurrera eramateko eskuduntzan, non arduratzen direnez bakarrik diru sarreretaz, baizik eta gastuetaz ere. Azken hauek, historikoki doktrin eta jurisprudentzia zati batentza behintzat, arazoak sortu ditu, eta ekonomia itunak ez duela finantza arloa barnebiltzen adierazi izan dute, horren bidez Euskal Erakundeek gai honetan ez dutelarik inolako eskumenik argudiatuz, edo eta dituztenak ere, estatuko beste lurralde guztietako berdina direla adieraziz, ekonomia itunaren singularitatea alboratuz. Lan honen liburua beraz izan da, ondorengo aipamen laburren bidez, ekonomia ituna finantza arloa duela frogatzea. Hasiera komunia ekonomia ituna arautzen duen 48. artikuluan dago. Bertan agertzen direlako estatua eta EAEren arteko finantzarremanek printzipio hauek beteko dituztela. Laburbilduz, autonomia fiskal eta finantzarioa, bueno, ya, 1 minutu bukatu dira ya. Listo. Bai. Joder, ba bueno, ba san dut erroiatzen garela. Nahi ba duzu, eh? Urrengo Daria horbitu daia mesedez, Ander Elejaga da, eta bere lanaren zenburua, partikulen azeleragailuetan mikrofonia kontrolatzeari buruzko oinarrizko kontzeptuak, MADRC algoritmoa. Eta hurrengo izlaria, June Olazar izango da. Apo egunon, Ander Elejaga naiz. Eta, bueno, ingenieritza fizikoan ari naiz doktoretza egiten, Leioako Zientzia eta Teknologia Fakultatean, ezta? Ta bueno, nire taldearen hola ikerketa arloa, partikula zeragailuak dira, ezta? Ta zehazki nire lana, mikrofonien kontrola. Baina bueno, zer da mikrofonia? Azeleragailuetan dauden kabitate erresonanteek jasaten dituzten perturbazio mekanikoak dira. Zuek apur bat problematika ulertzeko, lehenik eta behin egin beharko dudana, zer den kabitate erresonante bat azaltzea, ezta? Gailu hauek azeleragailuetan erabiltzen dira partikulak azeleratzeko. Eta bueno, zilindro metaliko hutsak dira, zeinetan irrati maiztasuneko uhin elektromagnetiko bat injektatzerakoan, uhin hori bere barnean erresonatu egiten du, eta orduan bere energia kabitatean metatzeko kapazak gara, ezta? Orduan gero, partikula bat kabitatetik pasatzerakoan, energia hori zurgatu egiten du eta azeleratu egiten da. Orduan, zein da mikrofonien arazo orduan? Erresonantzia hori gertatzea edo ez gertatzea da guztiz menpekoa kabitate horren geometriarekiko. Orduan, kabitate hori vibratzen hasten bada, hau da mikrofonia bat pairatzen badu, horren normak ere mugituko dira. Eta horren ondorioz geometria aldatuko da eta resonantzia ez da ondo gertatuko eta ondorioz azelerazioa txikiagoa izango da. Orduan, nire lana zer da? Horren aurka egingo duen kontrol algoritmoak diseinatzea eta implementatzea. Orduan, nire tesian zehar, algoritmo desberdinak frogatu ditugu, eta azkenean MADRC izeneko algoritmo nahiko on baldortu dugu, eta bueno, Alemanian dagoen azeleragailu batean frogatu dugu, eta 30 Hz banda zabalera batean mikrofoniak 100 aldiz txikitzea lortu dugu. Eta bueno, bar izan da
nire lanaren nolan laburpen arin bat, eta informazio gehiago nahi baduzu, ba, 156. posterrean. No? Urrengo izlaria, June Olazar, izango da, eta bere lanaren izenburua, kolesterol zunda biortogonal baten bidezko nanoeskala mailako lipido heterogeneotasunaren behaketa zeluletan. Urrengo izlaria, Amaia Burgos izango da. June, nahizunean. Bai. Haupa, ni June Olazar intzaustinaz, eta EHUko biokimika eta biologia molekularreko departamentuen abil doktoretzi egiten. Nire proiektu, bueno, mena aurkeztuko dutzen proiektu kolesterol zunda biortogonal baten sintesisen oinarritu da, eta kolesterol zunda biortogonal bau erabili dugu mintzien behatzen diren nadonodomeinu batzun detekzinorako, eta horiek bere izan handiko mikroskopia bidez ikusi dugu. Bueno, ikustu zuenez, titula oso potoloa da, baina, bueno, ulertzeko apuruan, nire taldiek itzen dagoena da, kasu honetan moduen talde funtzional bakarreko lipidoak sintetizatzen deuz, eta horretaz aparte, bai, lipido bifunzionalak, zein trifunzionalak sintetizatzen deuz. Lipido honek, propietate berezi batzu deki ez nazena jarriko ina saltzen, baina, bueno, gero dudaren babadeko zuen esplikaldotzutezenak, eta horretaz baliatzen gara, batetik, lipido horrek purifikatzeko, eta beste alde batetik, lipido horrek visualizatzeko aukeri emoten dozkue. Idea honetatik abiatute, lan honetarako kolesterol biortogonal bat sintetizatu dugu, zeinek hasi da talde funtzional batekon, eta honek albidetu dozkuna izan da talde funtzional hau fluorescentekin markatzea, eta zelulen zein eunetan ikustia. Azkenien, kolesterolien aberatzak diren nanodomeinu honek aldo guz definidu lipido baltza moduen, naiz eta hau nahiko kontroversiala dan, baina lipido baltza hauek dire mintzetan azaltzen diren eta kolesterolien aberatzak diren domeinu oso konpaktu batzuk, zeinetan proteinak kokatzen diren, hauen funtzioa betetako, eta gainera ba, lipido baltza hauetan emoten diren desorekak hainbat gaixotasunekaz erlazionatu dire. Baltza lipidikoan kontzeptu proposatu zanetik 20 urte pase diren arren, gaur egunera arte, azkenien, kontroversia hori sortzen dagoena da, ez dauela lipido baltza hauek detektatzeko metodo ezin baditzaierik zelula bizitzetan. Eta guk egin duguna izen da kolesterol biortogonal hau sintetizatu, zeinek ezin baditzaie izete hori gainditzie albidetu dozkun. Azkenien, guk lortzen duguna da zelulak eurek izetie kolesterol hau barneratzen damenak, gainera kolesterol hau euren kolesterol naturalan modu bardinen erabiltzeko gaitasune dekie, hau bai ikusin dugu, eta gainera kolesterol naturalan gune guztizetara bideratzie eitzen dabe, gero guk hori behin ja barneratute dekinien markatzeko aukeri dekogu fluorescenteki, eta gainera visualizatu alizen dugu, bai neurona zeluletan, mintz plasmatikoan ikusi alizen duguz, eta gainera saguen burmuin zerretan bebai ikusteko aukeri ukizen izan dugu, eta irudimentziotako, bueno, software bidez, irudimentziotako burmuinaren egitura, eta beraz, burmuineko kolesterolaren banaketa aztertzeko aukeri ukidugu. Honen inguruko jo dozein zalantza ukitzekotan, 155. Posterra da nirie, bertan irudibidez ikusi alko duzu egin esplike dutzutena, apur bat errazago izango dela ulertzeko, eta eskerrik asko. Urrengo izlaria, Amaia Burgos da, eta bere lanaren izenburua, langileen estatutuko legearen 82.3 artikuluko nahitaezko tartekaritza publikoa versus askatasun sindikala eta negoziazio kolektiboa, eskubide hauen defentsa aukerak nazioarteko instantzien aurrean. Eta urrengo izlaria, Mikel Baiarena izango da. Bueno, egonon, Amaia Burgos naz, eta gaur aurkeztuko dizuedan hau da, defendatu berri dudan tesiaren laburtze pentso txiki bat, eta saiatuko naz da hoi, naiz eta izenburua inluzia izan, ba, laburtzen. Ikerketa lan honen muina, 2012 lan erreformak, krisi ekonomiko larrian oinarrituta, langileen estatutuko legearen 82.3 artikuluan txertatu zuen nahi eta ezko tartekaritza edo arbitraje publikoa da. Tartekaritza lan zuzen bidean, gatazka kolektiboi irtenbidea emateko judiziozkanpoko mekanismo bada, eta printzipioz borondatezkoa da alderdien artian adostutakoa eta administrazio publikoaren eskuartzerik gabekoa. Ze gertatzen da, 82.3 artikuluan txertatzen den tartekaritza hori, esaten dela, bueno,
ematen zaio oalbidetzen da alderdietako batei, hau da, gatazka kolektiboan ditugu enpresaria zein langileen ordezkariak, eta beraz alderdietako batek indezakena da hirugarren pertsona baten gana jun, beste alderdian adostasunik gabe, eta baita ere bere borondatearen aurka. Gainera, hirugarren pertsona hori administrazio publikoaren parte den organo administratibo kolegiatua da. Eta gainera, bere erabakia, loteslea eta eraginkorra izango da alderdientzako. Ezaugarri horiek direla eta gure aburuz, tesian defendatzen duguna da, tartekaritza hau konstituzio kontrakoa izatiaz gain, nazioarteko oinarrizko eskubideak aurre ikusten dituzten edo aitortzen dituzten hitzarmenen aurkakoa dela ere, negoziazio kolektiborako eta askatasun sindikalerako eskubideak urratzen ditulako. Naiz eta 2014 eta 2015 urtean Auzitegi Konstituzionalak esan tartekaritza hau konstituzionala zela. Orduan helburuak zeintzuk izan dira? Bi izan dira. Alde batetik frogatzen saiatu tartekaritza hori nahitaezkoa eta publikoa dela eta ondorioz negoziazio kolektiboa eta askatasun sindikala urratzen ditula, eta bigarren helburua izan da konstituzio auzitegiko epaioek horiek motibatuta nazioarteko instantziak, osea, barkatu, nazioarteko hitzarmen horiek ea urratzen diren askatasun sindikal eta negoziazio kolektiboa urratzen delako, eta beraz ea bi eskubide horien defentsa aukerak dauden nazioarteko instantzietan. Ondorioak labur-laburrean esanik, azterlana burututa ondoriozatu dugu benetan tartekaritza hori publikoa eta nahitaezkoa dela, eta ezaugarri horiengatikan negoziazio kolektiboa eta askatasun sindikala urratzen direla Espainia mailan. Zergatik, negoziazio kolektiboak bermatzen duen administrazio publikoaren esku sartzerik gabeko negoziazio eremu hori erabat murrizten delako, eta ondorioz sindikatuek duten egikaritzeko askatasun hori ere mugatu egiten delako. Eta nazioarte mailan, ondorioztatu dugu nazioarteko hitzarmenak bai urratzen direla, askatasun sindikala bertan aurre ikusten den askatasun sindikal eta negoziazio kolektiboa urratzen direlako, eta bai posible izango litzatekela defentsa bideak aurkitzea, bereziki giza eskubideen oinarrizko auzitegian, eta bai komite, Urrengo izlaria Mikel Baiarena izango da, eta bere lanaren izenburua Kantor Entropia Altuko Aleazioaren Emisibitate Infragorriaren eta Egoera Mikroestrukturalaren Azterketa. Eta gure azken izlaria Amaia González izango da. Nahi duzunea. Opa! Ongi ditut naz. Mila esker. Mikel Baiarena naiz, eta justo aleazio arras konkretu baten buruzko lana indut, TFG lana. Hau kantor entropia altuko aleazio da, entropia altuko aleazio izetia, da, hola, ez da gintola bait. Aleazio hau kategorizetzeko ibiltzen den termino bat zer, eta aleazio unek beresi duena da batuela elementu nagusia unitz, eta ondorioz horrek eragiten duen entropia altua izetia bertze gauza batzuen artean, eta interesgarri suertatzen da hau ze eta aplikazio arras espezifiko batzuetan baitare aplikazio kriogenikoetan arras propietate honak erakusten du. Guk aleazio unekin induguna izan da, hoi, emisibitate infragorri eta mikroegitura aztertu. Emisibitatea zer den, hola, pixket modu motxeta erresian azaltzeko. Denek zautzen du bombilla normalak. Pues, kontua, noa funtzionatzen dute bombilla okek. Pasten duda korronte elektriko bat, arie berotzen duena, eta berotze horrengatik, temperatura bat edukitze utxangatik, unek irradiatzen du, sortzen du argi. Hau idealki gertatzen bada, gorputz beltza konsideratuko ginen, aldiz, ingiz, deus ez da ideala, orden idealtasun hortaik urruntzia neurtzen den parametroa emisibitatea da. Guk neurtu dugu
hau, justo aleazioontako, eta horrez gain, baita ere, aztertu dugu mikroegitura, gortze mikroskopia bidez, eta isa izpidi frakzio bidez, hiru pausotan, lehenbiziko hoi, mikroegitura aztertu, gero emisitatea neurtu, eta gero berriz ere mikroegitura aztertu. Hola, kusi ginune izan zen, bueno, emisitate aldetik behinpin, joera guztiz normal erakusten zuela aleazio honek, eta horrez gain mikroegituralki matrize nagusi batez eta bi prezipitatu klase zagola osatu. Eta hoiz izan da nire lona. Mila esker. Eta saio honetako azken hizlaria Amaia González izango da, eta bere lanaren izenburua Hil bizirauteko Pseudomonas aeruginosaren C5 toksinak poroak sortzen ditu zelula etxaien mintzetan. Egunon, Amaia naiz eta ikerlaria naiz Instituto Biofizikan. Nik lan egiten dudan taldean Pseudomonas aeruginosa bakterio patogenoak jariatutako toksinak ikertzen ditu. Zehazki, teknika biofizika eta estrukturalak erabiltzen ditugu euren egitura eta funtzio molekularra aztertzeko asmoz. Aipaturiko bakterioa pneumoniaren eragile nagusienetakoa da munduan eta antibiotiko gehienen aurkako erresistentzia aurkezten du. Hortaz, erabiltzen dituen mekanismoak ondo ulertzea premiazkoa da tratamendu berriak garatu ahal izateko. Pseudomonas aeruginosa ingurune polimikrobianoetan gailentzeko eta bizirauteko erabiltzen duen erreminta oso garrantzitsua zeigarren motako jariatze sistema da. Hau, zelula etxaiei toksinak jariatzeko erabiltzen duen xiringa itzulako nanogailua da. Toksina hauek itu zelularen oinarrizko funtzioei erasotzen diete horien eriotza gauzatuz. Laun honetan, zeigarren motako sekretzio sistemaren bidez jariatutako TS5 toksinaren efektu, mekanismo toksikoa eta itu molekularra deskribatu ditugu, hurbilketa biofizikoa erabiliz. TS5 efektorea, hiru zatitan banatzen den polipeptidoa da. N-muturra eta erdiko domeinua toksina babesteko eta garraiatzeko erabiltzen da, edo beharrezkoak dira. Eta Z-muturra, aldiz, berez jarduera toksikoa duen eremua da. Bioinformatikoari esker eremu toksikoa oso hidrofobikoa dela dakigu, eta beraz bere itu molekularra mintz plasmatikoa izan daitekela pentsatu dugu. Hori frogatzeko TS5 efektorea gainadierazi dugu ekoli handietan eta purifikatu egin dugu. Eta zenbuturreko toksina izolatu dugu. Honekin, monogeruza esperimentuak burutu ditugu eta toksina zelula ostalariaren mintzean txertatzen dela frogatu dugu. Azkenik, elektrofisiologia esperimentuen bitartez, toksina hau itu zelulen barnean, katoiak garraiatzeko joera duten poroak sortzen dituela frogatu dugu. Modu honetan, zelulak despolarizatu egiten dira eta horien eriotza eragiten du. Gaia interesgarria iruditu baldin bazaizue, hurbil zaitezkete 158. posterrera. Eskerrik asko saio honetan parte hartu duzuen hizlari guztiei, zorionak, bikainak zarete denak, eta orain atxedenerako tartetxo ingo dugu, eta maikaterdietan hasiko dugu. Bueno, atzeratutagoaz, eta bueno, uste dugu sari banaketekin eta ez dugula inbeste denbora pasako, orduan pentsatu dugu ordu erdiko atxedena merezi dugula, ez? Txintxo gaude hemen. Beraz, amabia laurden gutxitan itzuliko gea. Ados?